2014an sortu zuten Etxeparanga, Baionako Etxepare Lizeoko ikasleen txaranga. Adin ezberdinetako ikasleek parte hartzen dute bertan, ikastetxea animatzeko, eta haien xedea lortzen ari dira, kontzertu ugari eman baitituzte han eta hemen, azken aldian. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera, gaur Bastidatik. Aktualitatere bete-betea dugu gaur, eta albizelatz batekin hasi behar dugu, izan ere emazte bat hilzorian da, Baionako ospitalean, Ziburuko hotel batetik bera erori eta gero indarkeria matxista kasu bat izan daiteke. Has gaitezen? Emakume bat Ilalabiziko egoeran dago Ziburuko hotel honetako 5. pisutik erori ostean. Bikotekidea atxilotu dute homizidio saiakeragatik. Ikerketa abiatu du Baionako fiskalak zer gertatu den argitzeko eta Donibane Loizuneko poliziak hasi dira dagoeneko lanean. Polizia iturriek oraindik hala ere ez dute zehaztu emakumea erori den, bere buruaz beste egin ote duen edo bikotekideak bultzatu duen. Baina poliziak jada ezagutzen zuen gizona indarkeria matxistagatik, aurrekariak zituen eta une honetan homizidio saiakera leporatuta dago atxilotuta. Igandean gertatu zen Ziburuko herriko etxetik baieztatu dutenez eta 30 urte inguruko emakumea ospitalean dago oso larri. Ostia kolektiboak ekintza gindu bar Tarbonan laborantzako lur batzuen galtzea salatzeko. Herriko kontseilua zuten atzo Lapurdiko herrian eta posizioak bezala kolektiboak salatu du laborantzarako 6.000 metro karratu lur sakrifikatu egingo direla. Magi Jose Mialoken gehiengoak argudiatzen du etxebizitza sozialak eraikitzeko baliatuko direla lur horiek. Arbona tentsiopeko gunea dela kontuan izanik. Euskararen erakunde publikoak ez du oraino hezkuntza ministeritzaren erantzunik jaso. Joan den ostegunean, Parisen izan zen Euskal Ordezkaritza bat, Maider Beotegi lehendakaria buru, duela zenbait urtetik errepikatzen ari diren gaiak aitzinarazteko. Bereziki, azterketak euskaraz egin ahal izatea. Donc, clairement, si on allait là-bas cette année, c'était pour avoir des réponses. Erantzunak izateko joan zirela dio Beotegik. Brebeta, euskarazko azterketak sail guztietara zabaltzea, ez zirela ara joan erantzunik ez izateko. Belubet ministroak informazio guztiak jaso ditu aitzinetik kontatzen duenez, eta horregatik ez dute ulertzen erantzunik jaso ez izana. Entzuteko zirela esan zietenean, bileratik altxatzea erabaki zuten. Pour moi, le temps était donné et il était couru d'avance qu'on n'allait pas rester jusqu'au bout de la réunion. 2022ko irailean egin zuten azken bilera ministeritzan, eta orain ministrarekin berarekin bildu nahi dute. Ados, donc maintenant on veut un rendez-vous avec la ministre et on veut des réponses. Modu urgentean aste batzuk utziko dituztela iragarri dute, baina erantzunaren arabera erreakzioa zein den erabakiko dute, erakundearen lehendakariaren hitzetan. On avisera quelle sera notre prochaine réaction. Enbata aldizkariak edizio berria aurkeztu du Baionan. 2404 zenbakia inprimatu dute 63 urte baititu da besteak beste Jake Sabeberrik, Simun Aranek eta Jean-Louis Davantek sortutako edabideak. Itxuraz berrituta koloretan eta eduki aldetik ere euskararen, emakumeen eta gazteen presentzia handiagoa izanen du. Bermatzeko anistasun bat lurraldearen geroa eraikitzen duten aktoreen ordezkaritza edo errepresentazio zehatzagoa, genero ikuspegitik eta euskararen ikuspegitik ere, eta kriterioietan ari gira lantzen eta... Abertzaletasuna izan zuen hizpide hastapenean eta denbora horretan garai eta ideia berrietara egokitu dira. Gainera dosiar bereziak egiten dira, bereztasuna duena egun enbatak da kronikalariek dutela osatzen, dituztela osatzen artikuluak. Orduan nolabait abertzale mugimenduko sentsibilitate ez guztiak, baina behintzat panorama edo gaur egun abertzale mugimendua egiten duten jendek dute idazten enbatan. Eztabaidarako gune bat bada. Garai ilunak gainditu zituzten enbataren debekua, Marcelan ministroak aginduta, Bixiren garaiko legeak baliatuta eta geroago galekin lotura zuen frantses komisario baten salaketaren ostean auzi bat galdu zutenekoa.
200.000 liberako isuna urte osoko aurrekontua, herritarren diru ekarpenaz ordaindua. Beti gizartearen aldaketari adi hain zuzen bizi dugun aldaketa demografikoa dute hizpide azken alean. 3.000 biztanleria berria heldu zaiguna Ipar Euskal Herriruntz, eta nola egin, eta zer nortzuk diren, eta zer nolako zer horrek badu eragina, bai euskararen aldetik, bai gizartearen aldetik, bai etxebizitzaren aldetik. Ale berriak inprimitzen harrapatu dituguen batakoak 1.500 orotara Baionako Laburt inprimategian, 750 arpidedunei, hedabidei eta instituzioei. Paperezkoaz gain internet webgunea eta webastekaria. Literaturik ez arduradun talde bat eta 50 bat laguntzaile. Voluntarioi esker bizi da eta arpidetzarako deialdia ere egiten dute. Baionako Etxepare Lizeoa animatu. Hori da 2014an sortu zen Etxeparanga txarangaren helburua. Geroztik, ikasle andana batek musika ardatz lekuko hartu eta taldea bizirik mantendu dute ikastetxeko giroa alaitzeko xedez. Nire ustez sortu zen edo animazioa sortzeko Etxeparen. Eta animatu Etxepare beti animazioa. Urtez urte ikasle berriak motibatzen saiatzen dira txarangako kideak, eta naiz eta urte batzuetan besteetan baino zailago izan, beti lortu dute txarangak eskaintzen duena ikaslek ematen dutena baino garrantzitsuagoa delako. Maite dudalako lagunekin jotzea eta soberangi atxemaiten dut lizeoan musikari guztian artean talde bat sortzea. Txarangan sartu nintzen musika tresna bat jotzen bainuen eta musika tresna horretan nahi nuen hobetu. Beraz, hobetzeko ez da deus hobeki talde batean jotzea. Beraz, talde horretan giniz edo animatzeko ere, animazioa sortzeko Etxeparen, hori bikaina da. Beraz, gina ez da, azkenan ez bat edolu, bikaina da. Nahi dudalako, esan, nire burua pixka deskubritu funtsan, jakiteko zertaz gaina izen eta zertaz ez. Eta ere, esan, ikasi dudana ere transmititzeko, plazera da. Xabi kantaria da eta aurten sartu da txaranga. Denbora gutxi daraman arren argi du zer transmititu nahi duen bere ahotsaren bidez. Txaranga naizelarik egiten dudan lana, hartzen dudala pixkat antzeslan bezala funtsan. Saiatzen niz pixkat espazioa, untsa erabiltzea, interakzioak egitea ere gertatzen zait ere adidez publikoarekin. Terminalera iristean batzuei txarangako lekukoa pasatzeko momentua heltzen zaie, tristura eragiten dien unea. Piskat triste, baina konten naiz beste entzatzen, eta lortu dugu taldea segitzen. Piskat triste, bai, ez da gero, biziki untsa da, elgarrekin sortzen dugu ahemanak, eta biziki untsa da, eta tomaia hola da, bizia da, eta joan behar da. Etxeparangak kontzertu asko eskini ditu orain arte, naiz eta egutegian 2 hitzordu ezinbestekoak zaizkio. Anartan oberenak edo gure zinez Etxeparangarekin horientzat entrenatzen gira, da Nafarroainez eta Ipar-Jaigoaren zat sustut, ez da Etxepare heldu baita eta giroa sortzen baitugu. Gure gana heldu dira, ez ditugu benetan sekatu, ez ditugu inoiz sekatu uste dut. Eta edo lizeoan jotzen dugu, edo ekitaldi batzuetan, baina usutan jendeak du deitzen. Etorkizuna nola irudikatzen duten galdegitean? Nire ustez segituko du, eta ez da lehen aldia talde bat sortu dela Etxeparangatik. Belaunaldi aldatzen da, baina izan dira talde berriak istaklok bezala. Eta hor beste bat puntukakot sortu da, ez dira denak sartzen, baina nire ustez segituko du. Ikusentzuleok Etxeparangak eskinitako kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Gu bihar itzuliko gara, bitartean, izan ongi!